pentsatzea, helduentzako pelikulak marrazki izan behar dutela, ez? Porque izan lezken marrazkia, izan lehike stop motion orokorrean, pixelazioa izan lezke, muñekoen pelikula bat ikusi garen, Pampinen pelikula Anomaliza, izan zela nazioarteko peli bat, ez? Eta ematen zuen, imaginatzen zenuen hori irudi errealetan, baina animazioa beste zerbait ematen zion. Eta arrisko handiko pelikula zen, baina ematen bat ere zagola kokatuta, estena, barruko estenetan eta etzian estena asko, estenatokia asko etzian izan nahi dut. Hau da, oso itxia zagan, hotel bateko gela batea. Orduan, etzun ematen diru asko gastatu zutenik hori garatzen, baina oso ondo zagon, iruditzetak historia horrek behartzulan, Pampin horiek behartzitula eta horrela kontatzea da animazioa zuen indarra aukitzeko.